Kaixo, Jon. Apa, Jon. Arratsaldeon eta ongi etorri. Eskerrik asko. Hauxe da gure... Bueno, berez, gonbidatuei normalean dantza bat egiten diegu, baina gaur lotxatu egin. Bueno, aizu. Pentsatu dugu... Ikusle hona, naiz. Pentsatu dugu... Ez. Gaur ez, ezta? Nik animatzen zaituzet. Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik. Zuei, gonbidagatik. Lehenbiziko galdera egin behar dizut, emanaldiak izate dituzu, estreinoak izate dituzu, ensaioak izate dituzu, izango dituzu egunak ezer gabekoak ere, eta egun horietan ere dantza egiten duzu? Azken boladan oso gutxi izan dira ezer gabeko egun horiek, eta ez, normalki ez dut dantza egiten. Festaren bat gertatzen bada. Salatik sukaldera etzara joaten hola pausoak emanez, eta... Normalki ez, baina, bueno, egia batzutan musikak esnatzen zaituela. Ezta. Bueno, dena den, egia da azken aldian oso lanpetuta ibilizarela, baina zu erromerietara joaten zaranean eta dantza egiten duzunean, zer egiten duzu? Zure doai guztiak ateratzen dituzu, Jon, ala ondoko lotsagarri ez usteko pixka xuago ibiltzen zara? Bueno, kalean agonian gustatzen zait kaletar bat gehiago, hiritar bat gehiago izatea, eta denok bezala aritzea, nik uste ezberdin du behar dela, noiz ari gehan estenatokietan, eta noiz ari gehan plazerrez lagun artean. Eskertzen dizugu, Jon. Bai, eskertzen dizugu. Bai, asko antzematen da. Gugara beste aldekoa. Asko antzematen da, ara, horiek dantzariak dira. Kuadrilatxo bat dotore ikusten duzunean da. Gaur egunera, Jon, bi ikuskizun estreinatu dituzu, denbora gutxian. Lehendabiziko bat aipatuko dugu, Jarin izenekoa. Lehenik aldatu nahi dizut, ze hizkuntzatan da, zer esan nahi du Jarin hitzak? Bueno, Jarin da, bi abiztenen topaketa bat, ikuskizuna ala dalako, ez da? Andres Marin, dantzari flamenkoa, eta nire arteko topaketa bat, joan dan astean, oraintxe, ostegunean bertan estrenatutakoa Sevillako flamenko bienalean, eta Jarin hitz joku hori da, baina turkieraz bihar da. Eta pentsatu genuen, polita zala, ez? Nolabait gure bakoitza bere lenguaietik ari gera, eta, bihar hori nola irudikatzen dugun, edo nola eraikin nahi dugun, elkarrizketa eta ezberdinen arteko topaketatik, eta, gustatu zitzaigun, eta aipatu behar du Julen Asiarik ere, laguntzen gaituela holtzan, kasu honetan kantu eta perkusioarekin. Kartela da zora herria, eh? Kartela behatzen da oso polita ideia da. Eta Jarinen jatorria ere bai, Andres Marin flamenkoa esan dezagun, erdalduna, zu euskalduna, bakoitzak daukazu ez zuen hizkuntza, baina dantzan hizkuntza bera, ez da? Elkar ongi ulertu duzu. Baita ere bakoitzak gure hizkuntza daukagu. Bai, erabat. Gainera lan prozesuan ere horretan saiatu gera. Elkarrizketa bat izan dadin, norberak ere bere esentzia eta bere jatorria mantenduz, horretan sakonduz, bien arteko elkarrizketa sustatzen, eta alaxe izan da. Ni oso ni naiz, bera oso Andres da, baina era berean esango nuke, badagola elkarrizketa, naiz eta lenguaia indiferenteetan aritu, nolabait bi gizakien arteko topaketa eta elkarrizketa hori posible egin dala, eta ostegun gauean, Sevillan ustete agerian geratu zela, eta oso esperientzia polita izan zen, niretzako pertsonalki, topaketa hori gainera han lehenengo aldiz bertan izatea flamenko bienal batean, ez? Gauza handia da. Orain arte behin ikusle bezala izan da nengoen, eta bertan izatea eta uniberso hori nolabait dastatzea ederra izan da. Aipatu duzu, Jon, irailaren 29an, ostegunean, Sevillako Teatro Zentralen bienal flamenko jaialdian estreinatu zenutela, ezer moduzko harrera jendearen gandu? Oso unkigarria izan zen. Gaina izan da lan bat, denboraz, ez dela prozesu luze bat izan, bai urte bete iraun duena, baina oso aste gutxi eta konkretuetan egin duguna. Eta, zentral antzokia, antzoki oso referentzial bada, punta-puntakoa da, flamenko bienala ere bai, eta, badakizu iristen zala bertara, kasi intruso baten moduan, eta proposamen oso berezi batekin, ze proposamena benetan berezia da, eta estetika oso jakin batekin. Eta, bukatzen danean eta isiltasun hortan beti pentsatzen duzu, orain zer, ez da? Izan zen argia piztu bantzoki guztia zutik zegoen, eta ederra izan zen, gerora ere bizpairu egun ezan gelditu naiz jaialdian, eta, sentitzea jendearen harrera, kritika oso onak izan ditugu baita ere, prentxan eta bar, oso pozik. Egia esan, sinatzeko moduko estreinaldi bat izan da. Erreakzioa beraz publikoarena oso ona izan da, flamenko Andaluzian edatua dagoela esango dugu, euskal dantzarekin nola erreakzionatu du jendeak, zer esan dizute, zerbait esan badizute?
nik uste gehien baloratu dana da, bueno, bi izaera oso ezberdineko dantzari gera, eta bi lenguai oso ezberdineko dantzariak gera, baina kasu honetan, batez ere Andresek ez, lurretik eta lurraz ez zapatekin aritzen, eta nik pixkat airetik, hor topatu dugu bakoitza bere personalidadea, eta nik uste hori jaso duela jendeak, eta batez ere oso lan sensiblea da. Elkarri asko entzuten diogu, gure ezberdintasun eta gure tensio horretan bien arteko konplizidadea handia dago, eta nik uste sentiberatasun hori iritsi dela publikoaren gana, eta hori baloratu duela jendeak. Eta bakoitza bere esparruan, ez? Bere lenguaian eta bere esparruan. Ez du ikusiko Jon Maia flamenko munduan, ez? Pausu horiek egiten, ez? Ez, nik uste badaudela topaguneak, bai erritmoetan, bai mugimendu batzuetan, baina naiz eta lan prozesuan asko harakatu dugu, nire komunean zer izan genezake, azkenean nolabait bidea egin dugu, bakoitzak beretik sakonduz, eta konexio puntu horiek landuz, baina batez ere kasik pertsonalki, ez da? Ez que beraien erritmoa gainera zaila dira, niri bintzat zailak egiten. Komplejoak dira. Azten direnean 1, 2, 3, 4, 5, 6, movida horiek egiten. Komplejoak dira, baina gero kuriosoa da, askotan ere nola bate egiten duten, ez da? Haiek agien berdina pentsatuko dute gutaz, ez da? Bai, bi dantzari eta kasunetan Julen Asiari musikari bezala zuzenean, naiz eta Xabier Erkizi aritudan musikaren sorkuntzan baita ere aurretiaz prozesuan. Eta Jon, Sevillan egin duzu estrenaldia eta hemen ikusteko aukerarik izango dugu? Bai, noski, 2023an egingo dugu bira. Orain konturatu naiz denbora gutxi falta dela, 2023ako, baina orain zundu honetan asmoa genuen estrenaldia egin, eta ja gero birarekin urtarrilan astean. Bueno, naiz eta datak iragarriko ditugun, aipatuko dut, urtarrilan bertan Bilbon hasiko dugula bira, otsailan Donostian izango gera, hainbat emanaldi baditugu, gerora ere Frantzian eta Espainiako beste hiri batzuetan ere bai, eta ikusiko dugu, estrenaldi honen ostean, egia abiatzea oso polita izan duela, ikusiko dugu zer ematen duen, eta bitartean prest egongo gera, Juan Berdan leku horretara jun eta finaritzeko. Aizu, antzez lana berri batek, ez da jaztira dena berdinak izango, baina zenbat irauten du, urte bat, bi urte, normalean? Prozesu guztiak oso ezberdinak dira, eta gainera gauza bat da, lan prozesuak ja bete-betean zadenean zenbat irauten duen, lehenengo ideiatik eta horrek eskatzen duen garapena, jarin honetan esate baterako, lehengo udan, lehenengo residentziatzukin genitun, urte eta piku eraman dugu. Eta pentsa orain pentsatzen dut aipatuko dugula, baina Kukairekin lan dugun proiektu berria eta orain zer, are eta luzeagoa, proiektu oso komplexoa zen, eta orduan hilabeteak pasaitu bertan lanean. Zeuk jarri duzu puntua, eta jarraitu egingo diogu, hitz egin dezagun eta orain zer Kukairekin sortu, estrenatu berri duzuen musikaldian, ez da? Bai, musika amabostaldian, abuztuaren amaieran. Zer da, eta orain zer? Oso proiektu berezia, hasieratik ere horrela zegoen pentsatuta. Berezia zentzu guztietan. Alde batetikan, publiko aretoan sartzen denean espazio huts batekin topo egiten du. Ez dago estenatokirik, ez dago aulkirik, espazio huts batean gertatzen da, horrek nahi du esan, maila berean ditugula 16 laguneko osatutako orkesta bat, 10 dantzari, jende artean, espazioaren transformazio bat egiten dugu, bino jendea mugituz, era berean, berezia da zentzu horretan, dimensioz ere bai, guretzako proiektu handi bada, 10 dantzari, 16 musikari, eta zentzu horretan, eta pandemia baten ondoren baita ere esaten genuen, Kukai 20 urte betetzera doa, pandemia batetik gatoz, eta orain zer egin behar dugu, baina ez bakarrikan guk, nola remanduko da jendea, nola izango da dantzari publiko arteko harreman hori, ez? Gogo eta horiek guztiak horri izan genituen, prozesu oso aberatsa izan da, gila da lan handia eman digu, baina izugarri gozatu dugu, prozesuan zehar, eta emaitzarekin ere bai. Niretzat oso hunkigarria izan da, 3 emanaldi egin ditugu, musika amabostaldian Errenterian, eta gero Biarritz eta Garazin, Maitaldia dantza festivalaren barnean, eta oso hunkigarria izan da, ze kasu horretan niz nago dantzan, eta nolabait publikoari harrera egiten diogu, ez? Orduan, sartzen danean eta jartzen ditun aurpegiak, zein berdet, nora noa, eta gero nola ateratzen dan,
nola ateratzen. Ez dago holtzarik, ez dago zeu ez. Ezin duzu Beldurti xamarrak ere bagara horrelako. Eta zentzurtan oso emozionantea da ikustea nola ateratzen den jendea zirrifarrekin, edo pertsona bera nola sartu den eta nola ateratzen den, ez? Eta gero, musikari eta dantzariek nola bizi duten emanaldia bera ere hain gertu sentitzea, niri oso, emanaldi bakoitza oso unkigarria egin zait, eta bueno, datozen Leicester, datozen hilabetetan ditugun horietan ere, espero dugu ala izatea, eta erritmo horretan jarraitzea. Oso galdera logikoak egin dituzu, ez da? Ez dago holtzarik, ez dago esertzeko lekurik? Ikusi egingo dugu pixkatxo bat, hau da, Kukai, eta orain zen. Beldur pixka bat ematen du. Misterio puntu bat badu. Lekuak ere berezi izan behar du. Bai, esate baterako Lekuona fabrikan egin genuen, Miarritzen Atabal kontzertuaretoan, Garazin jaialaian, Donostian Tabakalerako patioan arituko gara. Bueno, behar da espazio huts bat. Ireki bat. Espazio ireki eta huts bat. Hemen egin daiteke. Aitortu behar dizuet, sartu nahi zenean hori pentsatu dara. Horrela kenduta, bere ingenezak, Guere hazi egin gara. Pixka hazi gara, baina egia da, galdera asko egin dituzu, ez da? Pandemia batetik gatoz, nola betetzen da hutsunea, oso galdera zailak dira, eta dantzaren bidez erantzunat topatu daitezke? Ez dakit erantzunak topa daitezken, edo galdera horri beste galdera batzuk jartzen zaizkion. Baina, bai, alegindu gera horretan, gainera oso talde kuriosoa izan da zentzu horretan ere, bai, ez da? Kukaiko ohiko lan taldean normalean ari diren dantzari ez gain, batu dira dantzari etiopiar bat, dantzari suediar bat, baita ere dantza urbanotik datorren jende. Hau da, oso lenguai artistiko diferentetatik datorren jendea. Eta orduan, norberaren ezberdintasun horretan sakontzea, gero ezberdintasun horiek nola ez elkarrizketatzen diren, eta gero denak elkarrekin zerbait, gauza bera edo zerbait komuna sortzea, ederra izan da, esan oso emozionatea. Izugarrizko lana egiten dute. Barkatu egon, eta errax ulertzen da, zuara egon eta zer adierazi nahi dezuten, nik publiko bezala errax ulertuko dut. Nik uste arteari buruz hitz egiten dugunean, ulertu ez ulertu baino sentitzean datzala, ezta?